Mikel, honetorre gara, eguna gogoratzeko eta haren ezaugarriak eta haren edukiak, baina burutik pasatzen zaidana da, ea zenbat banatu zen eguna, hau da, ez ote zen izan gauza itxi bat, hiri bakarrik zabaldu zena, edo jakin baldakigu zenbat ale banatzen ziren, noraino heltzen zen, kontuan izan da, gerra testu inguru batean zela, da honeko Araba ia oso ez bazen Frankoren eskusa. Bueno, orduan badakigu zenbat jenderen gana heltzen zen, frontera heltzen ote zen, herrietara. Bai, beraiek esaten dutenez, ateratzen zituzten momentuen arabera 10.000 eta 20.000 ale bitartean. Momentan zuen gehiago, bestetan gutxiago. Kontuan izan, eguna sortzen dela, beste jaurlaritzak agintzen duelako egunkari guztiek 4 orrialdetara mugatzea. Gerra horretik egunkari dituzte 12, 16, 18 orrialde, eta jaurlaritzak agintzen du guztiak 4 jaistea. Eta orduan, askoz ere errentagarri, posible da egunkari ateratzea errazago delako. Orduan, bere izan dute, 20.000 arte hortan, gehien egiten ziren gudarien artean banatu. Eta gero batzuk jartzen ziren saltzen Bilbon bertan bereziki. Gertatzen da, garran gaude, propaganda tresna bat ere bada, beraiek esan dagoa, tenik sinistu behar duguna da ez, eta beste referentziarik ez dagoa. Testu inguru baina ere garantzitsua dela akaso azpimarratzea garai hortako egunkariek ere guztiek ukitu propagandistikoa zutela gerra testu inguru batean eta bakoitzak kontatuko zuen komeni zitzaiona eta bakoitzak norberegia, ez digu horrek harritu behar, ez da? Ez, ikusten da oso egunkari bizi izan zela. Eta irakurleekin harreman handia zuela. Eta bilatzen zuela, frente zenden udariek eta bidaltzea, beraien impresioak, eta gainera, euskara zenez, errazago zen hori argitaratzea, zensurak, esku zabalagoa zuen euskarazko prentsarekin, gaztelaniazko prentsarekin baino. Eta gero, ikusten da baita, intuizioz, kazetari talde hori saiatzen da euskara aurrerri bat egiten. Esaldi laburrak, zehatzak, titularrak, argazkiak, irudiak erabiltzen. Eta ez da, garai hartan egurtatu lehenago, egon zitekeen bestelako euskarazko prentsa bat. Bereziki, apaiz edo erregioak egindakoak, oso artikulu luzeak, irudirik gabe edo argazkirik gabe, eta horrek nekez lort zezaken jende asko hurbiltzea. Eta egunak intuizioz eta esperientziaz hartzen duen bidea da prentsa modernaren. Horba daude, edukiaren aldetik gauzen azpimarratzeko modutukoak, adibidez nola mantxetaren alboan, beti mezu batzuk zeto zen, herritarrak animatzen gerrarako, esanez balentria gerra garaian erakusten dela, eta ez bake garaian, eta horrek ere baduka gerrako ikutu hori. Mikel, nahi dizu galdetu, itsasori hitza eman baino lehenago, eta igual historialari bati fikzio egitea ez dakite asko eskatzea den, baina gerra espalitzegon eguna jaio izango zen, eta bestein beste, gerra frankistek irabazi espaldutek egunak segiko ote zuen? Bigarren ustean derreza bada erantzutea, bai, jarraituko dugu. Lehen kasuan, segurazko bai, ez dakit zenbait urte beharko ziren, baina lehenak jarri dizuet. 1929an badago proiektu bat, ikusten dena egin daitekela, baina baliabide ekonomikoak falta ziren. Kontu izan behar da, errepublika oso laburra izan zela. Askotan asko ikin dugu, 5 urte eska izan zirela. Gerra gara jartzen baina zuen apurtzea gehiago, ez da? Baina 5 urte horietan gauza asko jarri ziren martxan. Ikastola sare da jarri ziren martxan. Diputazioek euskarazko eskolak botatu zituzten, Gipuzkoan bereziki. Eta hor, ematen ari zen aldaketa bat, testu liburuak argitaratu ziren. Horrek emango zuen emaitza bat,
epe ertainera. Eta orduan, posible izango zen, irakurle hori sortzen. Bueno, ez da titular txarra ere, ez da. Mikel, 80 urteko jauzi egingo dugu Bilboko postakaletik Gasteizko aldezarrera, eta itxasotarrana aleako kazetariak aurkezpentxo bat ere prestatu digu, baina aldez aurretik Mikelak aipamenan egin du itxasu garai hartan zaila zela Araban kazetari euskaldunak bilatzea, ez dakit hori aldatu ote den 80 urte beranduago edo ez? Tamalez badaude gauza asko oraindik ez direnak aldatu. Bata da, zelako egoera prekarioan egiten dugun lan tamalez oraindik ere Araban gutxienez euskarazko komunikabideak eta komunikabideak barkatu. Eta bestea da, euskarazko kazetariak euskaraz kazetaritza egiteko gai diren kazetariak aurkitzea ez dela batere erreza. Eta hori Euskal Herriko Unibertsitatea badugula zorionez, kazetari euskaldunak trebatzeko, ez? Baina gauza bada euskara ezagutzea, gaitasun maila bat edo bestea izatea, eta beste bat kazetaritza euskaraz egitea. Urte asko lanbide honetan daramaten kazetariek ere zalantzak izaten dituzte, zen nahi gaztea nahi, zelako hizkera erabili, ez? Hori egunan aritzen ziren kazetariek eta gudariek eta zalantza hori bere esaten zuten, ez? Hizkuntza sabindarraren alde egin edo herrikoiagoa erabili. Zalantza hori bera guk izaten dugu gaur egun ere. Ez dakigu helburgo herriari, Arabako helburgo herriari burgu esan, euskaltzandiak esaten dion moduan, ez? Edo burgelu esan, hango herritarrek erabiltzen duten moduan. Eta hori da, euskara ez dagoelako egoera normalizatu batean, ez garelako euskara, egoera soziolinguistikoa ez delako normal. Orduan, halako antzekotasun batzuk nik gutxienez, nire egunerokotasunean nabarmentzen ditut. Ez da. Tira, eta zuen gaztea zaretea alean ere, bai? Konparatzen azten bagara egunarekin, motza ditu gara, baina bai, talde gaztea daukazu eta espiritu honekoa. Oraindik bai. Oso, ondo, bueno, aurretik aipatu bezala, orain asmoa da, labur-labur, Arabako euskarazko komunikabideen diagnostiko azkar bat egitea. Horretarako, bueno, lau galdera edo planteatu nahiko nituzke eta, sortatzen direnak oso agerikoak direnak, ez, baina importanteak. Bat, zenbat euskaldun garen Araban, jakiteko zen garen euskal komunikabideen publiko potentziala. Bestea, ze komunikabide dauzkagun. Hirugarrena, zelan baliatzen ditugun, edo zenbat baliatzen ditugun euskarazko komunikabideak Araban, euskaldunok ukeok erantzuna da gutxi erabiltzen dituguna, horren ikusiko dugu moduan, eta laugarren galdera litzateke zer egin, horri buelta emateko. Eta segurazki gero txemakitza hartzen duenean, etorkizunari begirada sakonagoa emango dio. Duela 80 urtez genuena eta gaur egun Araban duguna da, batetik euskaldunak, zeuden batzuk, baina ez gaur bezain beste, ez? Nik ez dakit 37. urtean zen baziren, baina soziolinguistika klusterrak argitaratutako azken txostenaren arabera, 81. urtean 0,6 biztanleen 0,6ak erabiltzen zuen euskara, ez? Eta gaur egun portzentajeria 6koa da. Kontuan hartuta ere biztanleria zenbatan dituen milakotan hori hazkunde oso importantea da. Orduan, lehen aldiz badugu Araban euskarazko prentsa posible egiteko publiko potentzial, handi samar. Edo, gutxienez nahikoa, seguraz diz. Badugu euskararen lege bat, euskaraz informatuta egoteko eskubidea aitortzen diguna, baitugu komunikabide desente ikusiko dugunez, eta duela 5 urte ere sortu ziren ekimen euskarazko hedabideen elkartea eta tokiko, eta hori ditzateke aldea bazkide da. Tokian tokiko euskarazko komunikabideen elkartea, gertuko informazioa lantzen dugunon elkartea. Eta badugu ere unibertsitate bat
euskarazko kazetaritza egiteko gai izango diren profesionalak trebatzen dituena, ez? Hori apur bat kokatzeko aurrera pauso handiak ere egin izan ditugula, ez? Bueno, zenbat euskaldun garen Araban. Datu hauek aterata dira Aztiker enpresak Foru Aldundiarentzat egindako azken inkestatik, eta bueno, ikusiko hemen grafiko honetan ezakit hortik ondo ikusten den, baina Araban batez ere gaztelera erabiltzen dugu gaur egunez, eta gero gaude, bueno, elebidun eta elebidun hartzaile kopuru nahiko handia. Elebidun hartzailea dira ulertu egiten dutenak, baina erabiltzeko gai, hitz egiteko gai ez direnak, elebidunak lirateke erabili bai, baina gaztelania hobeto moldatzen direnak. Elebidun orekatuak euskara eta gaztelania era berean, maila berean menperatzen dutenak, eta euskal elebidunak euskaraz hobeto moldatzen direnak. Gehienak Aramaion eta Legutzion gongo direnak, segurazki, nik ere bai batzuk. Baina, portzentajea oso bajua da kasu hortan. Milakotan, gutxienez, euskara gaztelera bezain ondo menperatzen dugunak, edo hori uste dugunak, 16.000 biztanle gara. Ez gara inbestere, baina 16.000 gara. Eta elebidun erdaldunak beste 46.000. Hau da, printzipioz, gai izango liratekeenak, gutxi gora bera euskarazko komunikabideak kontsumitzeko. Horiei gehitu aldizkiegu elebidun hartzaileak nahi badugu. Hau da, ulertu bai, baina hitz egiten ez dutena. Hori zalantzan jarri dezakegu, benetan euskal komunikabideen publiko potentziala diren 53.000 hauek, ez? Baina, bueno, gutxienez 16.000 izango gainateke publiko potentziala